Publikatu berri den Talaiaren 10. alea dugu esku artean. Iparregoa Fundazioak eta Labeko Ekintza Sozialeko Egiturak elkarlanean formazio politikorako eskaintzen dugun tresna. Ale honi dagokionez, azken aldian modan jarri den gai bat izango dugu izpide, migrazioarena. Moriako kanpamentuaren suteak, eskuin muturraren gorakadak, Europar Batasunaren politikak, pisu berezia hartu dute azken aldian, eta hauen gainean asnartzea izango dugu helburu. Eztabaida hau emateko, Europar mailatik hainbat inspirazio hartu ditugu. Lehenik eta behin, Ane Irazabalek, Morian izan dena sutea eta gero, bertako egoeraz mintzatu da. Ondoren, Susan Schultz eta Martin Rapp, migrazioen eskubien aldeko militanteek, Alemaniako egoeraren inguruan hitz egin digute. Eunice Romero Caldiz, Kataloniako prozesu soberanistaren inguruan hausnartu du, eta Raúl Sánchez Zedillok, Europar kapitalismoak migratzaileengan sortu duen apartheid egoeraz hitz egin digu. Baina Euskal Herrian ere baditugu inspirazio iturriak. Artea eta Irungo Harrera Sareak egiten duten jardunaren inguruko erreportai bana jaso dugu. Ikuspegi ikertzaileen Arkaitz Fullaondok euskal migrazioa datuetan kokatu digu, eta Red de Mujeres Migradas y Racializadas kolektiboak beraien jardunaren berri eman digute. Lan munduan ere badago zer esanik. Hainbat langile migrantek beraien egunerakotasunean bizi dituzten zapalkuntzen inguruan jardun dira. Aldi berean, Oskar Goldaraz, Edurne Larrañaga eta Iñigo Alonso Labeko kideek sindikalismoak zapalkuntza horren aurrean egin beharreko jardunaz solastu dira. Eta Arantxa Vázquez eta Amaia Aurrekoetxeak migratzaileen eta euskararen arteko harremanaz gogoetatu dute. Beraz, adi egon eta laster izango duzue eskuragarri.